Kaixo lagunak, zelan zabiltzate, hemen gaude, zeuekin batera, erronka berdiei beti ere aurre egiteko prez. Beraz, ongi etorriak izan zaitezte, kazetaguneak antolatzen dituen gure zuzeneko hitzaldietara. YouTubeko kazetagunea.tik kanalean eskaintzen ditugun zuzeneko hitzaldiak. Eneko nauzue, kazetaguneko langilea eta hurrengo ordu erdia batera pasako dugu. Eta gaurko gaia, zein da gaurko gaia? Pasaitzak kudeatzeko aplikazioak. Hau da, pasaitzak eta aplikazioak izango dira gure gaurko gai nagusia. Beraz, interesgarria izango dezazuela espero dut. Hala ere, hasi baino lehen, gogoratu kazetagunea egunero berrizten ari dela. Eta zuzeneko hitzaldiez gain badekozuela aurrez aurreko formakuntza, hitzaldiak, urruneko prestakuntza edo formakuntza, bideokonferentzia bidezko formakuntza eta baita ere tutoretza pertsonalak. Beraz, gogoratu aukera asko dauzkazuela kazetagunean. Horrez gain, sare sozialetako erabiltzaileak bazarete, gogoratu Facebooken bagaudela, baita Twitter, gaur YouTubeen eta baita ere Instagramen ere. Horrez gain, web ataria daukagu kazetagunea.eus eta baita ere pantailan ikusten dozuen moduan geure bloga. Beraz, gure berri izan nahi baduzue, aukera asko dauzkazue. Eta bestela, etxetik ez bada, joan zaitezte zuen herrietako kazetagunera eta bertan harrera ona egingo dizuegu. Beraz, holako sarreratxo bat egin eta gero, gaurko gaia pantailan ikusten duzuen moduan, pasaitzak kudeatzeko aplikazioak. Hau da, zer dira eta horrez gain neuk adibide batzuk jarriko dizkizuet. Izan ere gogoratu, edozer gauzatarako pasaitza daukagula. Bai, Facebooken sartzeko, erosketa bat egiteko, bankuetzeko datuak kudeatzeko, edo edozer gauzetarako gaur egun pasaitza behar dugula eta nahitaezkoa dela. Horrez gain, pasaitz segurua izan behar da. Hacker edo pirata informatikoei beti ere aurre egiteko. Beraz, gaurko gaia, pasaitzak kudeatzeko aplikazioak. Izan ere, orain esan diezan moduan gogoratu arriskuak asko direzela. Mezu espanera etzen zaizkigun mezuak, mehatxuak, olako mezu zalantzagarriak eta horri aurre egiteko beti ere olako barrera edo eskudo bat izan behar dugu. Eta gaur egun horretarako pasaitzak erabiltzen ditugu. Etxera sartzeko giltza erabiltzen duzue, gaur egun interneten ibiltzeko pasaitzak. Etxeko giltza bezain garrantzitsua izango dira. Hala ere, hartu ezazue minutu bat, 20 segundurekin nahiko daukagu, eta pentsatu ea zeuen pasaitzak non dauzkazuen jarrita. Edo buruan, edo agenda baten, edo mugikorreko blog batean, non dauzkazue zeuen pasaitzak jarrita? Gauza da gaur egun, nik jarriko dizkizudan adibidetan, pasaitz hauek gordetzeko olako erramienta moduan erabili dezakezuela. Beraz, ekin diezaiogun bada eta aurrera ekingo diogu. Sarrera, zer dira pasaitzak kudeatzeko aplikazioak? Azken finean, aplikazio hauek geure kontuetako pasaitz seguruak sortuko dizkigu. Gordeko dizkigu edo kudeatu eta administratu. Azken finean, geure pasaitzak kudeatzeko
olako software edo programa edo aplikazio informatikoak izango dira. Azken finean, zeuen argazkiak ukitzeko Photoshopa edo Gimpa erabiliko duzue, zeuen pasahitzak kudeatzeko edo administratzeko aplikazio edo programa batzuk erabiliko dituzue. Hori baino ez da. Beraz, pasahitzak kudeatzeko aplikazio bat gure lineako kontuetarako pasahitz seguruak sortzen eta gordetzen laguntzen digun programa informatikoak izango dira. Azken finean, programa hauek, aplikazio hauek zifratuta egongo dira. Hau da, olako barrera moduko bat izango dira. Seguruak, irisgaitzak eta baimenik ez dutenentzat olako barrera bat jarriko die. Geure kontuetan sartu ez daitezen. Izan ere gogoratu, hacker informatikoak, pirata informatikoak egunez egun hor daudela, zeuen eta neure eta gure atzean. Beraz, aplikazio hauekin olako pasahitz seguruak sortuko ditugu. Beti ere pirata informatikoei eta iruzurrei aurre egiteko. Zer onura ekar diezaguke olako aplikazioak edo ze benefizio mota ekar diezaguke guzti honek? Azken finean, pasahitzak kudeatzeko aplikazioek, pasahitz seguru eta bakarrak sortzen lagunduko digu. Imaginatu pasahitz bat sortu behar duzula, eta ez dakizula maiuskulak, minuskulak, zenbaki letak, aplikazio hauek ekintza horietan lagundu egingo digu, eta pasahitz seguruak sortzeko aukera emango digu. Beraz, onura garrantzitsu bat segurtasuna. Erabiltzeko erraztasuna. Imaginatu bankuetxeko datuetara sartu behar zaretela. Edo Twitterera, edo Facebookera, aplikazio hauei esker erraztasun bat emango digu. Geure Twitter, Facebook eta Instagramera erraz sartu ahal izateko. Beraz, onura garrantzitsu bat segurtasunaz gain, erraztasuna. Hau da, aplikazioa erabiltzeko erraztasuna. Antolaketa. Aplikazio mota hauek, Facebook, Twitter, Instagram, eta kontu hauen pasahitzaz gain, baita ere zeuen bankuetxetako kontu korronten klabeak gordiko dizkizue. Hau da, pasahitzez gain aukera gehiago dauzkazue. Beraz, gogoratu, pasahitzez gain aukera gehiago izango dituzuela. Antolaketari dagokionez. Beraz, antolaketa onura berri bat. Pasahitzak kudeatzeko bi aplikazio mota nagusi aurkitu ditzakezue. Hau geure ordenagailuan edota hodeian. Ondoren azalduko dizuet pizkanaka. Tokiko pasahitzak kudeatzeko aplikazioak. Hau da, pasahitz lokalak. Hau da, pasahitzak zeuen ordenagailu pertsonaletan gordetzeko aukera izango duzue. Beraz, gogoratu, pasahitzak tokiko pasahitzak. Hau da, zeuen etxeko ordenagailuetan edo dispositiboetan hauek gordetzeko aukera izango duzue. Maidazu emakontua. Hemen gauz. Barkatu eragozpenengatik, hemen nau. Beraz, tokiko pasahitzak, hau da, zeuen etxeko ordenagailuetan pasahitzak gordetzeko aukera izango duzue. Horrez gain, pasahitzak linean kudeatzeko aplikazioak, hau da, zeuen aplikazioak hodeian, lainoan gordetzeko aukera izango duzue. Hau da, lehen zeuen etxeko ordenagailuetan pasahitzak gordetzen bazen dituen, linean kudeatzeko aukera honi esker, zeuen pasahitzak bai mugikorrean, bai tabletean, bai etxeko ordenagailuan
edota edozein ordenagailuetan gordeko dituzue. Beraz, aukera hau nahiko ona izaten da. Izan ere askotan gailu asko dauzkazue. Tableta, mugikorra, etxeko ordenagailua, laneko ordenagailua, hau da, gailu asko dauzkazue. Beraz, aukera hau nahiko erakargarria da. Zeuen pasaitzak gailu guztietan kudeatzeko aukera izango baituzue. Pasaitza kudeatzeko aplikazio asko dauz, baina aplikazio bat aukeratzeko orduan faktore batzuk kontutan hartu behar dituzue. Hala ere geroago nik aukera batzuk jarriko dizkizuet, adibide moduan. Segurtasuna garrantzitsuena. Hau da, kalitatezko aplikazioa eta zifratua, beti ere segurua izateko. Azken finean, aplikazioa segurua ez bada, ez dugu erabiliko. Beraz, segurtasuna beti ere kontutan izan beharreko lehen faktorea izan behar duzue. Ezaugarriak, hau da, pasaitz seguruak sortzeko gaitasuna, ohar seguruak gorde, eta pasaitzak ere beste batzuekin partekatzeko aukera. Hau da, azken finean, aplikazioa instalatu beharrean, ezaugarriak ere kontutan izan beharreko faktoreak izango dira. Doakotasuna, hau da, aplikazio asko eta asko doakoak izango dira, musutruk, baina beste batzuengatik ordaindu beharko duzue. Gehienak, olako bertsio orokorra doainikoa izango da, baina aukera gehiago nahi badituzue, ordaindu beharko duzue. Azken finean, segurtasuna dago jokoan, beraz batzuetan ere, prezioa handia ez bada, zeozer ordaintzea ere, ez dago gaizki. Ordaindu behar bada, ordainduko dugu, izan ere, segurua bada, gogoratu beti ere, zeuen pasaitzak gordeko dizkizuela. Hau guztia ikusita gero, neuk adibide batzuk jarriko dizkizuet. Hau da, azken finean onena aplikazioa instalatzea, ordenagailuan frogatzea, eta ondo badoakizue, horrekin gelditu eta aurrera. Bat password dalakoarekin hasiko gara. Pasaitz nagusi bat, hau da, imaginatu 10.000 kontu dauzkazuela. Bat password dalako honekin, kontu guztietarako pasaitz bakar bat jarri dezakezue. Hau da, pasaitz bat Instagramen sartzeko, Facebooken sartzeko, Gmailera sartzeko, hau da, pasaitz bat olako kontu guztietarako. Datu mota asko gordetzeko aukera duzue. Hau da, aplikazio honek bai, pasaitzak gordeko eta kudeatuko dizkizue, baina baita ere, adibide moduan, kreditu txartelaren zenbakia edo banku korrontearen kontuaren zenbaki guztiak. Aplikazioa automatikoki itxi egiten da erabiltzeari uzten diogunean. Zuetariko askok eta askok ziurrenik mugikorrean bankuetzeko datuak izango dituzue. Gogoratu, zuen bankuetako kontuak ikusi eta gero, hurrengo egunean edo geroago berriz ikuskatu nahi badituzue, aplikazioaren pasaitza sartu behar duzuela. Honekin berdin, hau da, aplikazioa izten duzunean, segurtasuna dela eta aplikaziora berri sartzen zaretenan pasaitza sartu beharko duzue. Behin pasaitza sartuta gero, hor danak izango dituzue. Facebook, Twitter, Instagram. Dana ondo gordeta eta kudeatuta. Beraz, password dalako aplikazioa. LastPass. Bigarren adibide moduan, LastPass daukazue. Simplea, baina erakargarria. Pasaitzak kudeatu eta pasaitzak ez dien edukiak ere gorde ditzake. Beti ere kategorietan.
Pasahitz seguruak sortzeko aukera eta nahi izanez gero, beste pertsonekin edo beste entitatekin pasahitz hauek partekatzeko edo konpartitzeko aukera duzue. Bilatzailea daukau, buskadorea darakoa, eta egia esan ondo intuitiboa eta nahiko ondo funtzionatu egiten dau. Beraz, las pas dalakoa, bigarren adibide moduan hor daukazue. Lehen esan dudan moduan, honena foroak egitea da eta ondo dabilen bat topatzen duzuenean, horrekin gelditu eta berau erabili. Das lane dalakoa. Erabiltzeko erreza, intuitiboa eta interface erakargarria, polita eta erreza. Azken finean, danak seguruak dira. Azken finean, zuen pasahitzak kudeatuko ditu. Baina gauza ere, seguruaz gain, ulerterreza eta erabilterreza izatea. Honek, gailuen arteko sinkronizazioa lehentasunaz bada, hau da, zeuen lehentasuna gailuen arteko sinkronizazioz bada, zeuen mugikorretik dana kudeatzen baduzue, onena izango duzue. Hau da, nik mugikorretik neure pasahitzak kudeatu eta aurrera. Ez dut ordenagailurik ez talbetik behar. Gauza da, ordenagailuagaz edo beste gailu batzuekin kudeatu nahi baduzue, hilero 3 euro ordaindu behar dituzuela. Beraz, holako zerbitzuak doainikoak dira, baina harago joan nahi baduzue gogoratu. Hilean 3 euro ordaindu behar dituzuela Dashlane dalako honekin. Bitwarden, filosofia dekonek, hau da, kode irekiko kudeatzailea dau. Kode irekia, kodigo abierto dalakoa. Doakoa da, musutruk, doainik. Segurtasun aukera ugari eskainiko dizkizue. Eta mota guztietako datuak modu seguruan gordetzeko aukera. Hau da, pasahitzak ez ezik, datu gehiago gordetzeko aukera. Bai Android edo bai iOS sistema eragilean eskuragai daukazu. Hau da, bai Android edo bai iPhone eko erabiltzaileak bazarete. Doako kontuarekin gauza asko egin ditzakezuez, baina premium ere zerbitzuak badauzka. Beraz, lehen aipatu dizuedan moduan, harago joan nahi baduzue, premium kontuagaz ordaindu beharko duzue. Hala ere gogoratu, gure segurtasuna kolokoan dagoela. Password Safe and Manager. Doakoa. Pasahitza gehitzeko kudeatzailea. Hasieran hau honen erabilea ez da oso erosoa, azken finean bakoitzaren erabilgaiaren arabera izango dau. Baina behin erabiliz gero, naiz eta hasieran kosta, interfaz garbia eta erosoa izango da. Beraz gogoratu, hasieran betikoa, aplikazio bat hasieran erabiltzen dugunean beti ere kosta egingo zaigu, baina behin egunak pasa ahala, nahiko interfaz erosoa topatuko duzue. Pertsona lizagarria, hau da, zeuen nahi duzuen moduan kudeatuko dituzue kategoria desberdinetan. Eta hau ere, holako bitxikeri moduan gogoratu, zeuen mugikorra hatxarekin blokeatzeko aukera badeko, aplikazio hau, hatxarekin desblokeatzeko aukera izango duzue. Beraz, Password Safe and Manager dalakoa. Beste batekin, eta pizkanaka bukatzen goaz. Enpaz dalakoa. Interfaz garbia eta intuitiboa. Hau da, hasierako pantaila garbia eta intuitiboa. Mota guztietako informazioa gordetzeko euskera. Azken finean gogoratu hemen ere, pasahitzak gordetzea eta sortzea dala helburu, baina horrez gain informazio gehiago gordetzeko aukera izango duzue. Normalean, datuak zeuen mugikorrean edo ordenagailuan lokalean gordeko dituzue.
baina datuak lainora gordetzeko ere aukera badau, bai Dropbox edo Google Drive, Android eta iOS sistema eragiletan eta daukazue eskuragai. Gauza da, muga bat daukal, hau da, 20 pasahitz gordetzeko aukera, 20. Hortik gora, premium eta ordaindu beharko dugu. Beraz, muga 20 pasahitz. Wallet. Wallet, geure olako kartera edo dalakoa. Wallet. Erraza eta indartsua. Bi bertsio, doainik baina baita ere premiumera ordainpekoa. Bertan gordeko dituzu ordainketa metodoak, abonuak, sarrerak, giltza edo baita ere zure nana edo zure DNI-a. Beraz, pasahitxez gain, Walleten zeuen kartera dalako honetan aukera gehiago izango dituzue. Azken finean, modu seguruan informazioanitz gordetzeko aukera, beti ere pasahitxez gain. Beraz, hauek adibideak izan dira. Aukera asko dauzkazue, honena honekin batekin hastea, doako bertsioagaz, eta beti ere faktore edo ezaugarri batzuk kontutan izan beharko dituzue. Segurua, erabilterreza, era guztietako informazioa kudeatzeko aukera, hau da, pasahitzak eta zergatik ez, bankuetzeko kontuaren zenbakiak, aplikazioa blokeatzeko aukerak, pasahitz seguruak beti ere sortzea, beste gailuekin sinkronizatzeko aukera, izan ere askotan, bai mugikorra, tableta eta ordenagailua erabiliko dituzue. Hau da, gailu bat baino gehiago. Segurtasun kopiak ere egiteko aukera, pantaila argazki blokeoa, ezaguna izango zaitzue pantailazo edo capturas de pantalla dalakoa. Aplikazio hauekin normalean ezinezkoa izaten da olako pantalla edo captura de pantalla bat egitea. Eta baita ere zenbatekoa, hau da, gogoratu bere doainikoak direla, baina beti ere premium edo ordaindu beharreko bertsioak ere izango dituzuela ere eskuragai. Beraz, labur bilduz eta gaurko itxaldiagaz pizkanaka bukatzen joateko. Gaur adibideak jarri dizkizuet. Hau da, zeuen aplikazioak eta zeuen pasahitzak kudeatzeko aplikazio desberdinak. Bai, zeuen mugikor edo ordenagailuetan. Gogoratu azken finean, beti ere zeuen pasahitzak bai, liburu baten, orri baten apuntatuta izan ditzakezuela, baina aplikazio hauei esker, beti ere zeuen mugikorretan era seguruan izango dituzuela. Beti ere eskuragai. Eta azken finean gogoratu, hemen zeuen gure segurtasuna kolokan dagoela. Gaur egun interneten olako peligro eta virus asko dauzela. Eta pasahitzen kudeaketan denak ez duela balio. Izan ere, norbaitek geure pasahitzak eskuratzen baditu, kaltea oso larria izan daitekela. Beraz, eskerrik asko gaur nigaz eta kafe eta guneaz hor egoteagatik, egun ona izan dezazuela eta laster arte, ondo izan, agur!